Ikusitakoa, pena emate dizut. Olako partida bat, olako eliminatoria, olako estadioan, olako taldea aurrian eukita, eta olako arbitrajia egin, zaila dela. Eskusi gabe, jakin da aurrian izugarrizko taldea genekagula, baina gustatuko zitzaidan, beste arbitraje bat izatia, ezta? Bai, gure xaletuak errespetua behar duelako, eta baita ere, inkluso hemengo xaletuak nire ustez gaurko arbitrajia ez du lagundu, eta hola zaila da. Enuat bestian, hori da, epailearen izena. Bigarren penaltia esate baterako aritzena izan da, korria izan da, erabakigarria izan da epailea? Bai, dudik gabe. Eta modu honetan, amaitu da, ez da iman osur esaten zenuen pena, amaiera frustrantea izan da gaurkoa, sinistu ezin da gaude ikusi dugu. Bai, alaxe da, esati, ez dakigu zer pasatuko zan, baina ikusi ezue baita ere jokalarien jarrera ondo sartu geha partiduan, eta lehiatzeko gogoakin ginen, eta segurunik ez dakigu ze pasako ote zan, baina eske olako arbitrajia egin zaila da, dudik gabe, markatu egin du partida eta hola eske zaila da, pena matizu, izugarrizko pena, olako estadio batean eta olako arbitraje bat izatea, nire ustez gure zaletuak etzu hemen lezi, realak ez dara, gure klubak eta hola zaila da, gainetik aztu gintzeita xerri izatea, gaua txarrago izateko, Braizen lesioa, Quinto meta, Villar Donostialdea joango da, así que mendikan aurrea, burrukatu egin behar ligan, olako gauak bizitzeko, así que oan asmoa hori da, burrukatzea, buelta eman, egora honei, berriro olako gauak izateko. Eta garrantzitsua izango da, batasuna, ez da, amaieran ikusi dugu irudi eder hori nola joan zareten taldeak guztiok zaleekin, taldeak behar du bultzada hori, eta ezinbesteko izango da batasuna. Bai, alaxe da. Eskerrak eman jokalariai induten lanagaitik eta dudik gabe zaletuari hasieratik bukaera arte taldearekin, naiz eta momentu gogorrak euki, baina ikusi dute baita ere jokalarien borondatea eta hori eskertzekoa da beti esatete danak batera. Haundillo izango geha, eta oan helburua leheno esan dute bezala, ligan aurre egitea, holako gaua bizitzeko. Denbora diontako Europa Ligako azken partida da. Imanolen azken partida, Europan Realaren orkian. Espero dut, ez.